Bai, Deboaren galderak ingo ditugu. Ea ba. Pontx, orkon pontx, porron ponpontx. Bururatzen zaizkizu gehiago? Egunontx eta gauontx. Hoi izango dituzte, hala. Zu izango zara, hemeneko porrontx. Ados, ni izango nahi zen porrontx, ez dakit. Pontxek ingo du bere bidea eta euskalo. Sudut gogia eta humorea behintzat hortxe egongo dira eta Euskalegi, Ipar Euskalegi, hortxe ibiltzen saiako naiz. Saratik Euskalegi osora, zenbat kilometro egiten dituzu urtean? Urtean, ez dakit, baina asko izango dira, Kontatuak izan genituen, hori, paper batentzat bete behar genituelako, ez dakit zenbatera iristen den, baina hilabete batzuetan egin dituen nire gurasoek lanerako egiten dituztenak urtean beraz, asko dira. Eta zein da zuretzat bazter guztietako xokorik edegena, gomendiorik? Agian saran bizila izelako logiko ematen du, baina nik sara ejango nuke. Sara da niretzat xokorik edegena. Lasaia da, badu itsasoa gertu, Donibane Lohitzune edo Hendaia hor baititu, mendia ere bertan dugu, hiria ere bai, beraz ejango nuke, bai, sara dela. Sara da xokorik edegena. Zeskainiko Maiteari, euskal pastela ala pila patata tortila. Nik euskal pastela eta albada kremazkoa, honena dela. Holaxe. Ekin nola bukatu behar den, baina... Zuk esan.